Bueno, ya Nafarroan egin genitun, Gipuzkoan egin genitun, eta orduan aurten tokatzen zen Bizkaian. Eta horregatik, etorri gera ondarrura, seginean Bizkaian herri desberdinak topatzen, aber zeinek zeukan ere espazio bat, ba, jende desente ibiltzeko, eta ondarru aurkitu genuen aukera hori kofradian, hemen portuan dagoen kofradian, laurehun bat emakume sartzen dialako, sartu gaitezkelako, eta ni aurrera hemen egiten. Eta gero ere bilguneak beti egin du lako apostu, ba, hiri handietan edo egin beharrean herri txikiak aukeratzea, ba, ere ba, bisualki ba, ezakit, herri bat okupatzeko intentzio hori badokagulako eta bueno, ezakit, herri txiki bat entzako ere txute bat izan daitekelako, ez? Energia aldetik hainbeste emakume ikustea edo ba, ezakit, neska gazte entzat ere ikustea hainbeste emakume zure herrian bat batean, ba, indarrera kustaldi bat delako ere. Feminismoa proiektu politiko oso baten bilakatzen nahi dela, ez? Hau da, salto kualitatiboa handi bat ematen nahi dela, eta orduan, bueno, ba, hori ere kontutan hartu nahi ginen, barik eta hau planteatzeko garaien, eta bestalde batetik ere, Euskal Herriko egoera politikoari lotuta, ba nolabait aldaketa baten ere gaude murgilduta, eta bueno, ba, aldaketa guztiontan, estrategia aldaketa guztiontan ere bai, bueno, ba, nolabait feminismotik, ez, eta euskal feminismotik zein den gure planteamendue, ba, ikusten inun garrantzitsue, ba, berkokatzea. Horregatik, topaketa hauetan batetik landuko da nolabait egoeraren inguruko analisi konpartitu bat nahi da, bai, hortarako nolabait osatzen nahi gai, jende ezberdinen arten, ba, nolabaiteko emakumeen egoeraren inguruko analisi bat eremu zeremu, hau da eremu ideologikoan, eremu sozioekonomikoan eta eremu politiko instituzionalen. Orduan, aukera izango da topaketetan goiz osoan zehar hori lantzeko lantaldetan. Ez, hau da metodologia ere bai irutze zitzaion garrantzitsue, izatea metodologia bat benetan onera elkartuko gan feminista guzti horiek behintzat gure iritzie konpartitu ahal izateko tartea eskaintzea. Nagusi honen helburua da gu jarri du izenburua trantsizio feminista, intzidentzia politikoa, boterea eta estrategia. Orduan, guk mai inguru hortan nahi duna mai gaineratu da gure herrin aldaketa bat bizitzen nahi da. Aldaketa hau norabidetu behar du gure beharretara feminismo oruntz, ze bestela aldaketa badoa, injustu beste alde batetik. Orduan, trantsizio feministari gure herrin emateko gaur egun ze ibilbide horitzeko ze modu ezberdin daude, eremu ezberdinen arabera. Orduan, saiatu gana da ekartzen bat euskalduntasuna kulturaren esparru hortatik, ba, pixkat ze lanketa egiten nahi den eta aurrera begira ze estrategia edo ze modu ikusten den, ze ibilbide ikusten den eremu horretatik. Hortarako etorriko da Idur Eskizabel, bera da Berriako zutabegia, kazetari da, unibertsitateko irakaslea, eta bueno, pixkat berak ekarriko den ekarpena da euskalduntasuna eta feminismoan arteko aliantza hitz egingo du, eta bueno, pixkat ikuspegi hori. Beste ikuspegi bat izango da sozioekonomikoa, hau da aldaketa sozial eta ekonomikoari lotuta egon behar duela ere aldaketa feminista, hau da bat izan behar duen ibilbide bat izan behar duela pixkat, hortarako etorriko da Ainhoa Etxaide, Labeko idazkari nagusia dena. Bestalde batetik, egongo da beste ekarpen bat politika instituzionalari lotue, ez, hau da nolabait ba, trantsizio feminista hortan instituzioetatik eragiteko apustue egiten duen ba, Plazandreoketik Josebe Iturriotz etorriko da. Gero beste esparru bat izango dena pixkat, gaur egun Euskal Herrin hitz egiten ari den demokratizazio prozesu, hau da, bakegintzan, eta nolabait estatuaren lorpen bide horretan demokratizazio prozesu eta feminismoan arteko uztarpen hori nola egiten den, Jule Goikoetxea dela unibertsitateko politologa da bera, unibertsitateko irakaslea ere bai, eta berak ingo du ekarpen hori, eta gero egongo ga bilgune feministatik ni honenait, ba pixkat ba, gure ustez trantsizio feminista horrek ze ezaugarri eduki beharko lituzken burujabetza feministaren inguruko gure ekarpena egiten eta ibilbide hortan
gu momentu honetan ateratzen den gure proposamen feminista kontatuko du mahai inguruetan, ez? Ordu nolabait mahai inguru potente bada, gu mahai inguru horrekin hori, ez? Lortu nahi duna da nolabait momentu honetan herri honetan feminismotik pentsatzen ari dien eremu ezberdinetako kidek ekartzea, ba pizkoan mahai baten baitan ba jartzeko nolabait ba jendarteratzeko dauden estrategia, asmo, proposamen ezberdinak eta nolabait denak ere ba ipar berdinaren baitan edo jarduteko. Eta gero mahai inguru horren ondoren egongo da eguneko ondorioen kontaketa bat, horrengo ga lantalde bat ba ondorio ezberdinak atera diena bai lantaldean bai mahai ingurutan atera dien ideia nagusi horiek izan eta 8:00 izango da ekitaldi politikoa Beiko Zinin. Eta gero gauan 10:00 izango da festa feminista. Egongo direla Euskabareta, Endemaño, DJ Besta eta DJ Las Marinas.